Kurtsoa amaierara iristen ari gara eta bada zer ospatua Mondragon Unibertsitateko fakultateetan. Bakoitzak bere egitarau eta ospakizun propioa du. Ea nola pasatzen dugun gaurkoan. Uesti fakultatean Txomin Txapel eguna ospatu dute eta ikasle eta irakasleen arteko olimpiadak izan dituzte. Denak mozorrotuta joan dira eta jantzi oso originalak topatu ditugu. Hauek izan zuen sardina eta azkungo ziala eta taldea sardinius, gu sumau ginen beraien gana eta holaxe. Oso originala irutzen zaigu guri bintzat. Ez que pratikian garaian eukarenean eskolan, ba, aurre eskolako ume txikik joan ziren mozorrote pinguinos da san originala eta zita. Eta olimpiadak irabazteko asmoz, ozer? Derigor, horretara gatoz, irabaztean. Gure taldea da indixo taldea, eta gero, ginen asko klasian orduan bi talde itxea pentsatu dugu, ba, batxu bakero eta bestia indixo dago baiz. Ba, bota zinu egon zen imea gendun, ba, bat bestia naurka moroko zeu zer da, lehenengo gauza urten zen ez esan indixoa eta bakeruena. Denetariko jokoak egin dituzte eta taldeen arteko lehia handia sumatu da. Gero trikipoteo egon gau, gero ja animatu janak ba bazkaltzea, gero ongoa manifestazio bat eta ekitaldia, eta gero ja kontzertu hasiko ja ba gauen iluntze arte, bukatu arte. Bidasoa eta Oñatiko kampusetan ere Lore Festa jaia ospatu da. Egun polita igaro genuen bi kampusetan. Programa ezberdinak izan arren, bietan ikasle eta irakasleen arteko bazkaria egin dute. Oñatin izan gara eta ikaragarrezko giroa topatu dugu. Azkiran trikipoteo gero Baskaixa eta Gatzaldian dau karaokea eta gero pentsatu DJ batek hartzia. Eta bueno, osea da eto eguna pentsu prestatu dau eta bueno, dirua da ikasbidea irafutia. Zerben goiaz Kroazia aldera eta bukatuko gau Italian. Bazkalostean karaokea hasi zen eta ikasleoari animatu zen taula gainera igo eta musikarako duten zaletasuna erakustera. Arrasaten San Pankrazio eguna ospatu dute eta urtero bezala arrautza jaurtiketa lehiaketarekin hasi dute eguna. Arrakasta handiko lehiaketa da eta jende asko hurbildu da ikuskizunera. Ba, bueno, helburua da arrautz bat laugarren pisutik botatzea eta esapurtzea. Eta horretarako diseinatu behar dute tramankuloren bat, ba guk emandako materiale mugatu batzuekin, ba kartulina emate diegu, aria eta kola. Inuna izan da lehenengo alkoliakin gogortu eta gero kartulinakin tapau. Hasieran pentsatu gena izan zen ala delta bat ikia eta gero ja hau izan zen ja. Atzenengo ideia honena pentsatu gena zen. Normalean urtero errepikatzen diren gauzak dira ba, tipo parakaidaz edo hegazkin moduko batzuk eta baina baita daude beste batzuk originalagoak edo naturako gauzetan oinarritzen direnak edo. 10 egunola egon behar lanen. Más o menos klasetan, eta gero aparte gehiago erra izan dugu baita. Ba, behin bota genuen, eta bueno, ematen zuen ez ondo eroitzen zen arrautzi gabe hoi bai. Ba, hain dugu kabi txiki bat ez dela, eta kabi marrun ba, josin dugu. Ze horri ikusten ez nola eroriko dala hori. Bueltak hain boten, bueltak beruntz, bai, helizen moduen, eta uste dugu ba, ondote dako dala, zen egin dugu probak, eta ez da purtu. Zenbaten artean sortu dezute? Irun artean, iruko taldiak indugu eta a ber. Saria ez da hegaldi luzeena egindako taldearentzat soilik izaten. Tramankulurik politena eta hegaldirik ikusgarriena ere saritzen dira. Giro ederra egonda hiru fakultateetako ikasturte amaierako ekitaldietan. Ederki pasa dute ikasle eta irakasleek.